Euskal Herritarrok eguerdion eta ongi etorriak txorienera. Biteli, ze moduz? Ondo, Sanbier. Bai, ondo. Ondo, asteburu politia izan da. Bai, bueno, hor Zuretako? Oso ondo, energiaz betetako asteburu. Normal, futbola, umeak eta bakizu batera. Baina gaur, astelena da, astelenen gozo hasten gara, Bai, eta legunean irasagarreko soki egin genduen hortan, esan izuen, irasagarrekin zerbait egin nahi du. Ba, ingo dugu Euskal Gofrea. Eta Euskal Gofre zaiti deitu dira, gofre hori normal bat ingo dugu, bero gainean eramango du gero intxaur saltza bat eta irasagar mus bat. Horrekin Euskal ingo dugu. Txokolatea eta olako izaten dien normalean gainean jartzen dienak, ez? Txokolatea mendarokua badabe, Euskal Gofrea. Bale. Baina, usten diazu honekin egitea? Bai. Eta, bueno, bakizuek guk astelenetan gozo aldera tire egiten dugula, eta horti joango da baita ere Patriren errezeta, ez da, Patri? Hoxe bai, nekin goet udare konpota bat. Udan ez gauzela, baina neguen be, bada neguko makatzak. Bai. Beraz egingot kranbel bat, eta gero txokolatiakin, bada neguko gauza ez, sabela berotu da, harima bai berotzen dutzuna da. Oso ondo, az gaitezen lanean, da lehen errezeta horrela joango da. Esnea eta esne gaina lapiko batean jarri, kanelarekin, eta irakiten duenean 5 minutuz infusionatzen utziko du. Bitartean intxaurrak eta azukrea birrindu, kanela atera, esneta bota, eta 8-10 minutuz irakiten utzi ondoren intxaur saltza listo izango du. Gofreak egiteko arrautzak irabiatu eta horri legamia, esnea eta gazdun ura gehituko izkigu. Ondo nasi, gero irina eta gurin urtua gehitu eta 3 orduz pausatzen utziko du gofre horea. Irasagar musa egiteko, irasagarra pixkat berotu, hor disolbatuko dugu gelatina eta gero naztuko dugu merengearekin eta esnegain erdi arrotuarekin oskailoan sartu eta gorde. Zerbitzeko orduan gofreak egin, gainean intxau saltza bota eta gero horrelako botoitxo batzuekin irasagar musarekin bukatu. Azkenean nolako txokolate berrindura ere gehituko diot, pixkat apaintzeko. Mendarokua delako, Hoxe, esan behar Euskal Gofre izateko. Bai, oinatiko txokolatean museuan izan zen. Txokolate izan. Eta antze zautu nahi, holako formatu hau ere bazegoela, eta esan nuen, hoxe probatu. Txantxikutarra, ondo. Bueno, a ber, intxaur saltza egin duzuen entzako, hau egin dugu, berez, rezeta hau, Rafa Gorrotxak egiten zuen, eta da, 8 minutuan egiteko intxaur saltza. Intxaur saltza badauka fama, denbora behar duela, eta ez da izer. Hemen, kontua da, erabiliko gula, esnea eta esne gaina. Neurri berdinean, 250 da 250. Horrek loditzen lagunduko digu. Eta gero ingo duguna, ondo birrindu intxaurrak eta azukrea. Orduan, gero, berriro irekiten hasten danetik, 8 minutuan egin da dago, eta benetan gozoa. Hori bai, azukrea jetxin dio, nik benetako errezeta aurkituko zu interneten sartzen bazaiete, nik ia erdira jetxi diot azukrea. Iruditzen zait, azukre gehiegi zeukala, eta ez niri bakarrik, zuzendari jaunak ere dastatu zuen, Austrian ginen, nola ziren arribitzi horiek kristala askoa diena, Patri? Bai, diamantiak? Ez, baina, faltzua diena. Esbaroskin, fabrikan izan ginen. Kristala dia, hori. Esbaroskin egon ginen, eta sukaldari erakutzi genio hau, eta berari esan zuen, oso ona, baina aukeran gozo egia. Eta jetxin diote errezeta. Orduan hori izan da, joango naiz, hori irakingo du, gero hor pausatzen 5 minutu kanelaren zapore hartzeko, eta menintxaurrak, eta azukrea ondo birrinduko ditugu. Bestela, badakizu, lehen antzina esan modun, botilla batekin, ero arrabolarekin, eta pazientzia. Hori da, eta ero joango naiz, gofren hori egin. Oso, niri egisa da, intxaur saltza gustatzen gatena panelakin eixia. Bakit ez dela tradizionala. Baina, bai, panelak ematotza beste ikutu bat, eta niri asko gustatzen gata. Gauzi horrek gofreak ingo ditu, euskaldun ingo ditu, eta, txorieneko aurreko saio batzutan, egin jogu gofre opil marmolatua, egin jogu gofre makina izan gabe gofreak. Sartaian, hori da. Horako krepak edo izango bazien bezala. Baina gaur ekarri dugu txorienera, gofriak itxeko makina. Bakitu gofriak, aukiela holan berezitasuna laukitsuak eta dituztela, hor bertan, da holan burdinezko makina bat, edo antzina burdinezko izaten zen, gaur egun material desberdinetakoak eta badauz, eta bertan itxen da azukria holan erre, eta testuria guztien dauena da kurruskaria, baina behar diguntxua, holan dultzia, gofriak maite ditut. Nereño, ez diot azukerri bota gofre oreari, azukre gabe doa,
zere gainean azukre pila batera emango du. A ber, zegoen, nik joan ditzenean Belgikara, bertan ateratzen zoztien, gofriak azukria zaukan, eta gero, esne gaina, eta gero, hau, kakao krema, ur krema, berdin da, azukrea maite dugu, eta astelen gozoetan gauz. Bai, baina zu lasai, zuk dastatu behar duzu bukaerako emaitza, Patri. Vale. Eta emaitza, dastatu eta gero esango diazu. Iturrieta, joan Belgikara, eta dastatu hangoak, eta bota jozu azukrea, bueno, Bueno, ni agoratzen az behin Belgikara joan nintzenian da, kristoneko hotza naukan, horrek egisa da, bero mantentzen zaitxula, ez? Horako gofre batek, eta eskularrudanak zikinek, zeskatu naben, txokolate pila batekin, da gero, eskularruak, kendu inbiar izan itxun, poltza batera sartu, berri batzuk erosi, da horrek, etxera eroen garbitzeko. Esan manotuen, probatu duzu garbitzera berriak. Ez, nitxun bota, baina kendu inbiar izan itxun. Vale, esnea eta esne gaina irakiten, kanela aspira joan da dira, eta hemen, ni probatu nuen behin berzio bat, bainillakin, baina ez da intxausaltza. Intxausaltzak kanela, dara, limoirik ez da botate, batzuk agian botako diote, nik beti kanela bakarri bota izan diote. Eta gure etxean, eta nik oroitzapena daukat, nire lehen guzu Pablo, botila batekin, botila batekin birrintzen intxaurrak denpora pasatu zen, eta... Ez que lehen, holan itxen zen da, lehen itxen gabenian eba nik akordatzen az, ez lehen nire mama gaztia esan nian, baizik eta ni txikixan nintzen nian, oindala 25-30 urte, igual gaztatarta batein bigauen, da holan gaietak eta apurtu, robotik ez, eta bai, poltza baten sartu, eta eskuakin, edo maiuakin, edo botila baten ipurdixakin, edo olako zeusekin itxen zen. Eta goxuak ataraten ziren, beraz? Ez da, itzakirik, holan makina edo tresnaik ez aukitzea. Hori da. Bueno, gofre hori egiten hasiko naiz. Osondo. Azukrea, ez dio bota, arratza pare bat, arratzak hasinan, hemen ondo irabilatuko ditugu, robota izaten baduzu, hau nahi izan ezkero, nik denbora daukadan ez eskusin dut, baina bestela robotean izango zen, padeleko pala bat ematen duena, horrekin nahastu beharko zenuten. Bueno, aurrena, hemen. Airia, emango zau? Ez airia ez da zai, irabiatu, pixkat, gero lasai, aizia lan hori legamiak ingo du. Hemen daukat esne epela, eta hemen ingo duana da, disolbatu, eta gero, seitxo motako dut horre, hemen disolbatuko dugu, eta gero horra doaz. Esnea eta ura gazarekin. Parduna, alegia, parduna gazakin. Honi gofriekin gainera gaur, ez dozula azukrerik eta jarriko, ez dakit fraude duzen, ez dakit ezaguna ingo jatzen ze, estatu batuetan, badau kajun izeneko sukadaritza mota bat, estatu batuetako hegoaldian eta jaten dana, da holako, ustartze bat, Afrikako janarixa estatu batuetakoa, da oso interesgarrixa, eta bertako gozari tipikoa, gofreak, oiasko frigitua, eta astigar jarabea. Eta badakit atzera ingotzula, eta esango zu. Oiasko frigitua sartu zuztartean? Bai. Bale? Eta badakit atzera itxe dotzula, nik bai, lehenengo adezentzun nagoenien, esan nabe, baina, hau ze gofre, zerako asmakizun da, deaproban asmakizuna, eta benetan goxua dagoela. Zera kontrastia, gaur egun jaten dira hamburguesak eta holan brioxo ogietan. Eta oiaskoa, frigitua da, ogi birrindutik, frigitua plantxan egin da, nola? Ez da ogi birrindutik, da holako orli ore batetik. Osa da, holan, potentia da errezetia, baina, goxua, txorienen igual, ez dakit, aspertzen garenean edo ideiari barik edatzen garenean, igual sartuko duguna, baina berez gofriak guk ezagutza ditugun bezala, hau da, gozoak erdiarotik itxen die. Normalian, itxen ziren horako gofregailu batzutan wafer deitzen zienak, eta hortik dator bere ingelesezko hitza, waffle. Gero hortik frantziara gaufre, bezala, edo gofre edo horako ez dakit pronuntziatzen, baina idazten gaufre, idatzezta, eta gero euskalera gofre bezala etorri izan. Beraz, hortik dator, eta berez, herbeeretan egin die oso, herbeeretan egin die, benetan ezagunak. Belgikan, die geixau gozo bezala, hau da, momentuan inja, eta bizkotxo bat izango bazan bezala, gaur egingo ditugun bezala, baina gero, herberetan dauz, beste batzuk, hemen dauzkadalak,
stop wafelak. Horrek gorra dien holan Eta die gehiago galleta. Galleta bat. Daukie, forma berdina, hau da, karratutxotan da, itxoinez. Ia zabaltzen. Kafean hartu ditugula. Kafiak hartze ditugunak, hori da. Orduan die, olakoak eixau, galleta bat. Gero dauz batzuk lilekoak diela, eta die, hau, gero, holan jartzen daue gurina eta da beste bat gainean. Da holan, sandwich bat edo izango basan bezala, eta gero dauzkau, nola ez, euskal gofreak, zigoriturretak egingo ditu. Bai, baina hor, gero guk, bazeuden Bruselaskoak, Alberto gezu zentzen dian, Bruselan ziren oso airetzuak eta harinak, eta gero, nungo ziren, Liejakoak ziren, etxeak egin da zeuden, adrilloa falta ziren, gofreak erabiltzen zituzten. Bai, trinkoagoak, txikixagoak eta gozoagoak. Bai, baina hori da, oso, bat hartzen zen duen da, honek ez dauka pisuik, osea, harina, ez? Hau gehiago izango da, alde hortara, bestia esatezu, bestia potentea. Bai, mendira holan igo izanean, mendi buelta bat emon bizunean da, energia biosunean, Liejakoa. Bueno, hemen daukat, gurina, baina indut, urtu indut gurina oso poliki, eta indudana da, gaineko bitxa egiten zaiona kendu, eta gero, azpian geratzen da, esnea ero sueroa esaten dana. Gurina, hau da bakarrik olioa, orduan. Hau da, gurina klarifikatu edo gia, esaten dana. Garbitutako gurina, ero esako zan, hau, barrura, eta ondo nazi, eta 3 orduz, kanpoan, pausatzen utziko dugu. Euskaioan gordatzen badugu, batetik bestera. Eta hemen, bain legamia, hasiko da bere lana. Hau ez da gero ogia bezala hartu, eta holan, hartzituko, eta ez. Baina bai, gorputza hartuko duela, lodituko zaigula, eta, gero, ikusiko zuen, aizetsua geratzea espero dut. Hau, itzaldia daukatzen. Hori itzaldita daukat, oin, kanela adarra kenduko dut, zua emango diot eta gehituko diot azukrea eta intxaurra. Baina pauso unik nuen egiten. Hori izango da, gure intxau saltza itxeko, hemen txorienen, hainbat alditan egin dugu, da egin jau berba, da Gipuzkoako baserrixetako gozo tradizional bat, lehen neguan jaten zana edo gabonetan gehiago, arrazoi simple batengatik. Intxaurrak, bertan zeuzelako, eta bebai, azukria, claro, gaur ezagutzen dugu da gaur supermerkatura joan edo herriko dendara joan eta euro terdingatik, azukria daukotzu, astero, eta ez dau komplikaziorik. Baina lehen ni akordatzen az, amama Juanitak esaten zoztan, bere aitxak eskatzen zauela urte betetzerako azukria. Eta gaina zan azukre oso azukre salia. Eta berak itzen zauena egun horretan, kafia azukriakin baino, azukria kafiakin. Eskatzen daue, guztetan galgon pila eta azukria. Eta anekdota horrekin kontauta ikusi aldozu berak urtebetetzean azukre eskatzen bazauen, etzala holan gauzat eskuragarri aukitzeko egunerakotasun baten. Orduan, intxau saltza itxeko da azukria botateko, san poste bat berezia gabonetakoa, eta egun oso zehatzetakoa. Patrik, gaur egun, zenbat errezeta inditu oiaskoak? Oiaskoaken? Bai, 2 pila bat. Eta lehen, eskontzetan oiasko egoten zan. Zerbait berezia zan, oiaskoa, karo, hiltzen mazen oiaskoa, horre gero arrotzak ero zitxo, zan oioak entzen duen etxetik. Orduan, egun berezietako gauza zan da, gaur egun oiaskoa, nik ez da, haragien artean, harakinei deitzea izango da, baina ziurrenik, harategietan gehien saltzen den produktu bera izango dela oiaskoa. Xolo moserrak eta oiaskoa, nik uste, izango dira, hortartian egongo dira. Garaiak aldatzen doazela. Bai, talen, gainera, garaiak aldatzen doaz, errezetak bebai, zelen intxau saltzan, holan, ikusten baitxuzue, errezeta aintzinagoak eta, balen botatzen zan, ogixa, holan, potoltzeko, loditzeko, ogixa gorputzen bateko, makaiagoa, holan, mamurtua, ontxe pentsau aldozu. Hori txorienen ingen du. Zelako nahazketia, ez da hotxartu. Eta esan nabaritzen guk ingen duen, eta jakinda makaiagoa zeukala, zeukan ikutu bat, baina testura gorputza zeukan, eta ostra, erra. Bitxia. Bai. Urakin beba iken zan, arduakin, esnian falta. Berez, lehen alternatibak eta zauzen, baina gaur egun errezeta orokortu dana edo, esnia, intxaurra, kanela, azukria, eta tartian, esne gaina bebai aldo zuela, esniakin hor jolastu da testura emoteko, lodixaua izateko, esne gainakin itxia. Niri hau, zu basuan kozinatzeko makina honetan, krokpot honetan, hor gustatzen gata itxia, zu basuan 4 ordu okitzen ditu. Eta ataratzen da,
Ni 8 minutuan. Oso ona. 8 minutuan. Bueno, musarekin joango araiz. Beto, musa egiteko aurreratu ditu pauso batzuk. Indoana da merenge bat. Merenge hau, lehenengo, 50 gradutara epeldu indu eta azukrearekin zuringoa. Hau da, merenge zuitzarra indu. Orduan horrekin, bueno, alde batetik, kozinatu, erdi kozinatu ez, baina, bueno, gehiago irango digu, oskailuan, egun batzuk gehiago. Orduan, azukarratu diet, ondo harratu dut. Espada, froga, Ura, berrio, Kontu solan itxen botzuta. Justen bada. Eta hemen daukat esne gaina erdi arrotua. Bi gelatina xafla. Hau ekingo dituguna, bakizu beti hidratatu inbar direla ur hotzean. Ur hotza hartu dut hemen lehen ura gazarekin izan duen hortan, eta hemen 4-5 minutuz bertan sartuko dut, eta gero hau disolbatzeko zerbait beroa behar dugu. Bi aukera geneuzkan. Nahi genuen hemen, epeltzean gure zuringoa hor disolbatu genuen, ero, lehengunean indako irasagar gozokian, hemen epeldingo du pixkat, baina justu izango da, hau bertan disolbatzeko. Orduan, jetxingo dut gure intxausaltzaia irakiten hasi dela, egurra emango diot honi, eta ingo duna da, gure irasagar gozokia, hemen berotzen jarriko du. Bakitu zigor, ontsa intxausaltza egin eta gabizela, bakitu negozio berri bat edo badauela Araban, dala intxaus zuritzaileena. Eta bai, bertan dago, enpresa bat, bi anaiek, Torres anaiek egin jauela. Horre sukaldaria dira. Torre anaiek, ez. Torres anaiek sukaldariak. Torre, dia Gregorio eta Javier, eta eurak Araban daukie intxaurrak zuritzeko enpresa bat. Eta eurak nekazarixa die, eta hasi ziren oindala 3 urte, holan, dibertsifikatzen eta deskubritxu zabien negozio hau, segisa da supermerkatura zoia, ez da dendetara, eta nik etxean oitxuria badaukatela intxaurrak kaskatzeko, eta intxaurrak bere hortan erostekoak, ez? Aurrekoan sumarragako azokan egon nintzen zapatuan, azoka ikaragarrixa, oso politxa, eta baserritxarrek eure postu daukieta, hartu nitxune intxaur batzuk, da oso goxuak. Baina egisa da, gaur egun joera dauela, ja, zurituta erostera. Holan poltza baten, eta eurak, ikusi zaren tarte hori merkatuan, eta esan zaren, goi esku zuritzera. Eta ataratzen daue negozioa eta lana. Azkenean hor, preziatuenak izaten die, handixenak. 36 milimetrotik gora doizenak, horre die, kalitate gorenak, baina 32 milimetrotik gora bebai, kalitate oso honekoa kontsideratzen. Hala eta datuak hor dauz, eta Euskal Autonomi Erkidegoan kontsumitze ditugun frutu lehorren 80% da, kanpotik irizten dana. Ez die gure intxaurrak. Orduan, horbe, nik uste dut lana dauela, hemen txorinetik beti gustatu dutzu dugu gertuko merkatura eta gertuko produktuak kontsumitzera, eta dauzkagun intxaur honekin hemen, ez da monezik, Kaliforniako eta horrek hartzera, enne. Guk intxaurrondua pila dauzkago, eta guk egia esan gure amak iten du dituna, jaso, lehortu, eta gero amak zuritzen ditu, eta gero dauzkan zitziliko lan poltsatxotan lan oparirako moduan, oso polita, hori gure dorik hori egiten du, eta, bueno, nino izan behin hartzen dizkio. Ni gustatzen zen jutea eta karskatzea, apurtzen. Hola, intxaurrondo askontza daukaten antzako jasotzen ibiltzea, benetan, makurtzen ibili behar zara, eta hemen, ez dakit aipatu genuen, baina gailu bat aurkitu genuen, saltzen dute interneten, eta berez da golf pelotak jasotzeko gailu bat. Hau da, makila luze bat, eta ero, dauka azpian, bueltaka doan, gauza bat, sarea modukoa dela, sare bat moduan, eta hau izango esan moduan, behan hau dauka, eta bueltaka doanean, intxaurrak hemendik indarra egiten duzunez, barrura sartzen dira, baina gero ez dira ateratzen. Beitu. Hau izango zen, holako zerbait da, baina hemen makila bat, hemen egea hemendik ona, eta hundian horrela. Eta doa, zuk arrastak eramaten zuen lurretik, bueltaka, eta intxaurrak barruan sartzen doaz, eta ez dira ateratzen. Gero hartu, eta klak, ateratzen dituzu intxaurrak, eta esan nuen, hori amantzako, eta holan kirol pixkat egiten du hori, arginanok esan, kirola nahi duzu behin, hartu kilo bat txitxirio bota, eta banan, hon altzatzen. Hori bai ona. Claro, hori ez, baina intxaurrekin, ida egiten da, baina gailua iruditu zitzaidan, eta golf pelotetatik, atarata, ideia intxaurrak jasotzeko. Nik dagoet, gailu bat intxaurrak zuritzekoa, ze nire aitutxa Fernando, oindala
hiru hilabete hil zan, eta berazan, artista bat, holan, artisaua da gustatzen egurra lantzia. Eta itxen zitxun, oherakor kabezeruak ditzen denak, eta horako gauza. Eta berak egurrekin gusten zitzen. Eta pila gustatzen gauzen egurra lantzia, eta tailer bat zaukan hobi bezala, Inoiz ez da dedikau hau saltzera, eta ora, baina baulak itzen zitxun, eta, etxe dana daukau, horrez beteta. Baiadolizeko etxia, Baiadolizen jaiota zen, 13 urtekin Euskal Herria etorri zen, baina Baiadolizeko etxera zoi zen, da, han lehiuak, kontralehiuak deitzen dira egurrezkoak, hor lauburuz beteta, eta berak laburuak, landuta, berak dana. Eta nik etxian daukat, berak oparitutako, pila bat, etxera joan nintzenean bizitzen etxetik kanpo, intxaurrak zuritzeko, eta da olako karratu handi bat, olako gauza batekin, eta bertan zuritzen dozu, eta bertan uste dituzu alde baten azalak, eta beste baten intxaurra zuritxuak. Eta oso politxa da, eta hori nire itxitxak einakua, beraz, altxor bat. Gente artista dago, Bada guai. Bueno, hemen, gelatina xaflak erabat, ja, hidratatuta, epeldu zaigu, eta oinengo duguna, hemen, ez du irakin behar, ikusten dugunean, ja, erabat, gelatina hor desegin dala, kanpora. Agarra-garra erabiliko genuke kasu hontan, hemen, agarra-garrak irakinin behar du, agarra-garra bai beharko genuke, hemen gure irasagarrak irakitea. Eta gero, merengea eta esne gaina gehitzeko, utzi beharko genduen epeltzen. Baina kasu hontan, ondo nazten danean, eta orain di behar duz, ez dago, ikusten da hor. Testuran ikusten dena, hitzen da hor. Gelatina da hola. Hemen eragita besterik ez daukat, eta itxaur saltza da, ikusten duzak, momentu batean, ja, gorputza hartu du. Honek egin behar dena da, gero, ostu, eta intxaur saltza, baina, guk epela botako dugu, hotza ez, badakizue, gauzak, hotzak ondo daude, baina epelian postre pila bat daude. Eta neguan gauz. Baina, udan ere, arroz esne bat. Ez dut dela epela, pixkatolan, ez oskaiuko hotzak kenduta bintzat, zapore aldetik ez dauka zekusi. Hombre, ezkenean hotzak itxen dagoena zapore danak eta eskutatu, ez? Lokartu. Ardo beltzat, kosinatzekoa dana. 80 zentimo euro terdi balixo dauena. Otzotza. Otzotza eta batzen botzasun horbaitxe, esango dago. Hor dago, badago hartzeko modukua, ez? Hotzak dana itxarotzulako, hori edaratutazu otzotza eta gazta urdin batekin, eta munduko ardorik onena. Hori ere, taberna pila egiten dute, lehiak eta ez asmatu ze ardoan, da jartzi dituzue, urteko bat, gero, tetabrikekoa, gero, reserva handi bat, txuri bat, eta ez asmatu zein dan zein. Otzotzak atara danak, eta hau da, hau reserva, eta tetabrikekoa, eta beste, ez da egizer. Egongo da, horre egongo da jente aditua, ziurra asmatuko lukera, baina hotza dagoela, egia esan, ondo disumalatzen da asuntu, Nik egisa da, azken aldixan tabernetan eta arduotzela dutxura ura apardun hartzeko. Lehen zuk erabili dozu kosinatzeko, eta egisa da, gozogintzarako, olako, ore batzuk itxeko, eta tempurak itxeko eta bebai garagardua, edo ura aparduna botatzen da, baina nik edateko asko gustatzen jat. Eta egisa da, hemen Euskal Herrixan igual, ez tala inezaguna, Europa aldera baldin basoiaz, lehengo aukera ura eskatzen dozunean, ura aparduna ataratzen dutzu, esan biozu, ura gaz barik, ze normalian eurak aparduna ataratzen dutzu. Gaina, egia da hori galdetu iten dizu, still water? Still or sparkling. Sparkling or still. Still da naturala, ez? Still da naturala. Ez que nik still eskatzen. Grifotik, txorrotatik ataratzen dana. Eta gero, badau makina bat, Gasa sartzen diola? Ni hasi nintzenean ura apardunakin da holan afizionatzen ez abestien. Badau, makina bat itxen dotzula, hau da, zuk badakotzu holan botila bat, dakarrak sartu eta itxe dotzula ura gasakin etxekoa. Eta gero badau, 5.000, 6.000 euro. Etxeako gutxi gatik, grifo bat berezixa, txorrota bat, eta txorrotak badauka modu bat, eta ura apardun atratotzu momentuan. Eta gasa sartzen dio momentuan? Ez dakiz zelan itxen dagoen, 6.000 euro balixo dituta. Baina ez dakiz ze teknologia sartuko da, baina ura apardun atratotzu momentuan. Berez hori da, asko kontsumitzen bozu bai, baina nik esan dagoen, enaz pasauko. Eta hori ez gaben jarri. Esan diruagatik, Baina, bueno. Eta hor kontutan eukin,
gazduna da, gazakin daudenak, gero daude bestatzuk osagarria sartzen dizkiotenak, eta horrek ez. Horrek ez daukate zer ikusi. Horrek ez. Horrek arduakin eta zerbitzatzen dienak, horrek ez. Ez ura aparduna eta gaina, baina ura aparduna bai badau naturala, hau da, naturalki olako eta beste sartu iten dietena. Bai, hori da. Era gero dauz, niri asko gustatzen jaten ez ura aparduna, baduz markak, eta nik taberna baten, ez dut markan izena esango ez, baina lehenengo galdetu itxedut. Ze markakoa da? Marka konkretu honetakoa da? Bai, eta nabaritzen duzu, Ba, ez atara. Bai, ze batzuk, naturalak dienez, horrek, batzu daukie gatz gehiago, ez batzuk gutxi hau, eta ja gustatzen. Oitxura kontua da, eta bai. Baina bai, ura oparduna, holan, isotza purtxo batzukin, eta limoizati batekin, udako goxuena. Horreatu ingizut. Bai. Merengeak sartu dio. Merengeak sartuko dio honi aizea eta volumena. Bale. Esne gaina daukat erdi arrotuta. Ez du arrotu guztiz, ze hone bakarrik krematasun puntua emango dio. Bale. Eta hauek bia daukate azukrea. Orduen, irasagarrak azukrea zeukan. Merengeak azukrea zeukan, ez asko, Eta esne gainak azukrea dauka. Gogoratu gofreak ez daukatela. Peintxau saltzak ere badauka. Bale. Orduan, hau da, azukar kontuetan, eskara nik uste dut motz geratuko. Orduan, oin, tak, naztu diogu. Lehenengo, eta norbaitek zu. Merengea. Norbaitek ez dut, ez, nik intxaur saltza barik, eta, holan, gofretan joaten zelenean, da dendetan badau. Plain, hau da, gofrea ese barik, gero dago, esne gainakin, euro bagaiago. Txokolatiakin, euro bagaiago. Txokolat eta horrekin. Azukrea gotako nebe gaina, ez? Nahi izan eskero bakarrik, gaur egin dugun oreari, azukrea gainetik eta karamelatu ingo zan. Bale, erosten dutu. Eskerrik asko. Bueno, lagunok, behar dugu hemen poliki, holan, hau nazi, gero gelatina bere lan egingo dut, egingo dugu hori pixkate, ez da geratuko gelatin oso gogorra, ez? Korputza emango dio honi, eta bakarrik, hori pixkate, peltzen utziko dugu, ja, intxau saltza ere, indau. Eta bakarrik falta segula, 2 ordu eta 25 minutu itxaonero eta 40 honi, hartzituta egotera, eta gailua hemen ipini berotzen, eta muntatzea, mauka batera pasatuko dugu, eta zeituan gatoz. Titau! Gupa espada aurreatu ingara eta froga egiten ibili gara hemen. Ondo atara di. Bueno, bai. Hori bai, soso dauzte. Ez dut aso azukredi botata. Ja, kontuatu naz, baina, bueno, lasai egon. Bueno, hemen, ikusten duzu, nola, potoldu diakun, hemen koiperik eta ez da eman behar, bera neiko koipe badauka. Gurina eta bota dutzagu. Hori da, orduan. Neurrian bota behar da, gehiegi ez, gero iskinetatik ataratzen da, hori ere konturatu gara. Erakutzi txopiri. Zerakon. Hau nik, ezagutzot, sandwichera batzuk eta aukiela hori, plakak aldatzeko, eta orduan sandwicha aldo zuen. Hau da. Edo bestela hori ez, karratuak aldatzazu eta... Lantalde guaten da. Berak eskatu, ni daukatolako. Bueno, basmoa izango zen. Horrela jarri, gure gofrea, intxaur saltza, hemen dugu, ja pixkat, epeldu zaigula, eta hau bai danean bota behar diogu, azkenean, esan dakoa, azpikoak ez dauka inungo falta zaio katza eta piperra. Edo intxau salsa eta irasagarra. Hori da. Beldur gabe, Eta irasagarra, esan dakoa, mauka batean jarri dugu. Eta... Bueno, ez da gofre ikusten. Ez da ikusi behar ere, hor daude gofreak. Ikusi nahi duena gofreak hor. Hau jateko zerbait da. Ez gara etorri zerbait polita itera. Edo sandwicha, Bueno, itxura azpikoa bai. Gero egingo du ez da aurkezpenerako politxago, baina oin, hau, zaten duena, Patri, hau jateko da. Guk jateko, guk gozatzeko berekin. Eta hemen daukazuek, bueno, banik euskal gofrea ditu dio, baina deitu aldi zuek gofreak irasagarra eta intxaur saltzarekin, edo zuek nahi duzuen moduan. Hau, una, eta a ber, azukre aldetik, zen moduz gabiltzan, biteldi. Ja. A ber, dien liejakoak, diren bruselaskoak, bruselaskoa asatxoa baino gozoa dagoen. Irasagarra, ez diazu sartu, ez ba? Aparkatu. Ikutu bat bruselasekoa, ikutu bat herberetako estopo felak,
Bai. Hori bai. Baina, ikutuelan nabarixena, Zigor Iturritaren Euskal Gofrearena. Baina, azukrea zer? Otak esan egin dira? Ondo, punto dago. Horan perfektu dau. Bai. Netako? Falta zaio, Goxua. crumble baten ikutu kurruskaria. Hori lortuko aldugu orain. Ikusi bat, utzi da supentzatzen eta ontsa erabakiko. Zigor, ondo pentsa dut eta betu, crumble bat nahi badozu, egin dut. Bikain. Makatzana. Makatzen nengo zu, Bai. Udariak? Zagarra nahi izaten da, ez? Bez, normalen zagarrana fruitu gorrixena bebai, oza, fruta desberdinetaken eta izaten da, eta gero gainean aukitzen dugu, batzutan oloa, beste batzutan irina, testu desberdinak, eta Nikolan berezitasun bezala, txokolate saltza bat jarriko. Oso, orduan, ezin da, ezer gaizkiatela. Borobiltzeko. Beraz, errezetia holaxe. Udareak zuritxu eta laukitan moztu. Sartagin baten gurina jarri eta gurtzen danean fruta gehitxuko zau, urapur batekin, limoi sukuakin eta azukreakin. 10 minutu zu motelian kozinauko eta gero zu bizian apurtxo bat karamelatuko ditugu. Bitartian gurina irinakin, fritu lehorrekin da azukreakin nahaziko ditugu testura aretsua lortu arte eta izango da gopor baten udariak jarri, injako horiakin estali eta 30 minutuan erre 180 gradura. Saltza iteko esne gaina berotu eta txokolatia bertan urtu eta crumblea txokolatiakin zerbitzatu. Berez? Ondo. Guazen. Hor, txokolat, ze crumblian berezitasuna bada, ez? Azkenean, oinarrian erolako fruta konpota bat ere esan dezagun, eta gainekoa kurruskari geratu behar da, izaten dago, irina, almendra irina batzuk egiten dute, gurin hotzarekin daulan are hori, eta egin izan ditugu txorin, Eta labean gorritu eta kurruskari guztia. Claro, txokolate beroa botatzen badigu, hor pixka pikundingo zaigu. Ez, txokolate beroa gero da, zerbitzatzeko garaian. Bai, momentuan bertan da... Bai, momentuan bertan, eta holan aldamenean, edo ikusiko. Vale. Bai da, txokolatia... Txokolatia, ez digu... Gaur argi zegoen txokolate gabe ez ginela geratuko, eta kofrei ez digu bota, baina lasai sartuko dugula gu txokolatea. Zuk ez dutasunez bota esadot, nik bota bikot? Ostiralean txokolateakin bukatu genduen astea, eta txokolatearekin jarraitzen du, eta horrek esan nahi du, maite dugula txokolatea, eta gustatzen zaigula txokolatea. Gezurrek ez dugu, esako. Gustatako, bai. Crumblea guretzako, crumble, bakizu, horrekin anglosa jatorria daukala, eta hau esaten da, bigarren mundu gerran asmatu zala, hor Inglaterran, pixkat, tripa lan nola betetzeko, ez? Eta, fruta konpota bat bakarrik ez gintuen betetzen, agian, eta gero horri, irina eta gurina, eta sartuta eskuragarri zeuskaten gauzak, eta fruitu lehorrak eta, zerbait, energia aldetik, gehiago emango zigun zerbait ematen zigun, eta gaina, toki kurruskari hori lortzen gendun, eta tripa lan nola, betetzeko ero balio zuen, ez? Eta gisa da, badala, gauzat erreixa eitzen, eta tarta bate, igual komplikazio gisa doka, baina, hau da, konpota etxetik einain, zeo bota gainetik, eta labara sartu orduan, erreixa da. Benetan, oin gabona datozen hontan, etxe askotan gabonetan ohitura daukazue konpota itxeko. Gure etxean gabonetan urtero egiten da. Aintzazue konpota, normal, eta ero aintzazue guk gaur gero ingo duen, gaineko nasketa hori, ez? Azkenean dala, hoxe. Irina, gurina, frutu lehor batzu nahi izan ezkero bota, hor gainean jarri geruzatxo bat, eta ero labea bero, eta gainetik, gainerre azkenean, golako kolore polit bat hartzea, eta erabat aldatzen da. Izango zen, konpotaren, ikutu betiko konpota, egongo zen betiko modu, baina gero gaineko geruza horrek, ematen diguna, izan oso interesgarria den zerbait da, eta konpotan lenguzu dotoria. Hau izaten da, Inglaterra osoiko dela, zeu berua jaten da, hain berria, atara berria labetik, orduan neguarekin eta erlazionatzen da pixkat, ez? Oin sasoi honekin jateko horrelakoa. Guri hemen, postre bat o zerbait berotzeko ero janaik badugu, txokolate bero bat agian etortzen zaigu, Patrik lehengunen zazuen moduen, ez? Lagako tabernara joan da, txokolate bero bat, ogitxi gortiakinan hartu eta txof, bero, earki sartzen da, ez? Baina, hau beste gauza bat, eta lehen aurreatu duguna, postre pila bat, egin berriak, pantxineta bat, zagar tarta bat, hoiek,
epela daudena, hojaldrea, ostorea, atara berria, kurruskari, labetik, atara, eta hor, horako zagartarta bat, eta koska itxer, gaur egun jatetxe pilate patri, esate dizute, postre hauek eskatzeko, nahi baituzue, hasieran karta ematen dizutenean eskatu behar dituzue. Edo bestela abisa bitxotzu, Amabostoi minutu behar dituzue. Eta horrekin, hor esaten dira hori, bueno, ni goratzen naiz, nik zema jan ete ditudan, zagartarta bat geneukan guk, zala, raziokoa, momentuan egiten duna, uste txorien egin nuela, konpota batekin azpian, eta gero hori momentuan, eta hor kurruskari epela jatea, zitzaite, barrio. Ekofre bajan berri eta... Imaginatzen. Ni emozionatu ikena, zolako gauzatzen benetan gozatu egiten duela. Bueno, hamnen ja makatza 3 jarrikotzau, kasu honetan. Hori da azkenean, laban moldean arabera. Karo, itxen bozue, labeko erretilu dana, behigo itxuzue, kilo bat makatz. Honekin, liso, eta hau, hori gurina pultxo batekin, honek, barrura bueltan, eta honei botakotzat. Azukra pultxo bat. Espezia bota ditugu hemen, kanela, vainilla pultxo bat. Vainilla pixka bat, nahi duzuena, espeziak eta erabiltzen dira normalian baita. Horako, crumble, crumble ditzen dira. Nik daukatu itxura txarro hori. Irakurtzen dan bezala. Irakurtzen dan bezala, ez gara bertakoak. Hombre, txartu ez duzu esaten, nola esaniko zan, ez? Ni joten naizen modu Andaluziara eta Zigor, este apellido vasco, ni baki Zigor ezaten dutela, eta zengo, digo, gure anglosa inglesak ere ulertzeko, ez garela bertakoak, eta batzuk bakizkigu, one, da, ez da? One, ez da? One, idazten da, one, baina esaten da, one. Bai, bueno, jarrituko dugu errezakin, hementxe ingo txokolate saltza. Txokolate saltza erreza ingo dugu, hementxe esne gaina, 125 mililitro, eta txokolatia. Hau ingo zu epelian, oza, zu motelian, eta jongo gara, esan dakoa, txokolatia urtzen. 100 gramo txokolate, 125 esne gain. Eta gero jongo gara... Txokolate gehiago berzan, no? Bai, zuk ez tozuna jarri. Itxame, ni notizio bat daukadalako horrekin, azukre kontuekin datorra loin, zuk segi, kontatu. Vale, bueno, ontxe gero gaineko kurruskarea enbio. Eta horretarako, hemen bildukot, eskuz ez itxiarren. Eta hemen txenik jarriko itxut. Fruitule horrek, niraukot, intxaurrak, almendrak eta anakardoak jarri ditut, baina etxetik eukitzen duzuenak, 50 gramo, eta gero euskat, 70 gramo panela. Edo azukre beltza, edo... Txuriakin ere inaldutela. Bai, perfectamente. Hemen, 70 gramo gurina daukat laukitan da lauki hotzak izan bide, gero testura areatxua lortzeko. Eta azkenik 100 gramo olo irin. Baina hemen txaldo zuen jarri, irina normala, hartuana, oloa, bera. Bai. Almendranakin oso ondo geratzen da, almendra irinakin. Zuz ezakotzen kontatzeko azukriakin. Bueno, hor, egin dute, ikerketa bat, 300 pertsona hartu dituzte, eta 3 taldetan banatu dituzte, ez? Bai. Eta hoi, eman dizkiete, 18 hilabetean zehar, froga bat inzieten garuneko erresonantzia bat, ez? Eta gero, 18 hilabetetara berriro inzieten denei. Eta azukrerik ez zutenak, azukrerik gutxien, azukrerik gabe ez, azukre gutxien kontsumitu zituztenak, horiek garuneko almen kognitiboak hobeto mantendu zituzten besteak baino. Hau da. Eta gero egia da, guk bitxia da duela 6 urte, hemen xake jokalari bat izan genuen, eta nik esan ez, kirolarien tarteba genuen, kirolariak ekartzen genituela, eta guk esan, nik galdetu nion. Hemen nik kirolari guztiei beraien elikaduran inguruan galdetzen diet, kompetizio egunean zehartzen duten, da, guk beti eramaten dugu olako azukorre koskorrak, glukosa, hormoian dako, energia da, eta gu, kompetitzen gaudela, olako xake partidaten, azukorre koskorrak. Eta partida baten baino lehena hori hartzen zabia? Eta partidan zehar. Zehar? Partidan zehar, honek ordu luzetakoak izaten dira batzu. Hartuta azukorre koskorra, eta gero hemen irakurtzen dugu, azukre gutxio, ez duela jartzen azukrerik ez dutela hartu, gutxio hartu zutenak, beraien almen kognitiboa hobeto mantendu zutena, azukrea hartu zutena baino, ez? Orduen, bitxia, beti ikasten dugu, ez da, etorriko dira beste froga batzuk, hemendik, lehengunean, hitz egiten genduena hori umea aurduen izateaz da, hemendik
beste ikerketa tingo dute hemendik 10 Beste urte barru, eskola eta bat esango sortuko dute, da, eta- palakadak ejan behar da, azukrea horrek funtziona. Ez, orduan, bueno, ez dakik. Gure txokolate saltza, Vale. listo, nik uste txokolatia ona dela, Bai, aurdunaldian, Neurria. eskon berri zauzenean, eskontzeko zauzenean, Danetako Beti. balio dio. Hementxe, bueno, honek, hau utziko, beste 5-10 minutu honek, Vale. bea ditxu. Txokolate saltza, prest. Eta hemengo nahasketia, bebai, orduan, faltako da, hau, eina dauenean, bustinesko kasulatxo baten jatzea. Olako kasu Olako baten, baten. zerbait labera sartu aldugun, ez? Hori da, hementxe bertan sartuko, goitxu. Vale. Hementxe Hori sartuko, oinarrian. oinarrixan, karamelatua dauen makatza, Bai. gero, nahasketa hau gainetik, eta labian, 180 graduan, 30 minutu. Vale. Eta ataratzen dugunean, txokolate saltza, eta barrura. Prest, ikusten duzu hau? Bai, Buruz eta labetik ari atera berria eta zu esa erretzen. Pixka ditxuen da. Ai, Beti erretzen gara. Kokoteraino gaude erretzea, nik benetan, hau zapaian nik uste dut kaldu indu dala zapore hartzeko pixkat puntuan, ni padre. Serio, Hau golan, desegin ja ataratzen da. Bai. Beso hau jogurtxo batekin bai, edo txokolate. Baitxo, banire agian, jogurrana gustatu zait. Bai, Bai. zur txokolate barik orduan ataratu. Pues, ez. Txokolatearekin ere ondo, baina nire esan, jogurrarekin, nire bai konpota jogurrarekin gustatzen zaio urrengo Bai. gunean gozaltzeko. Eta azkenean honek bai dauka, hori granola edo mueslian, forma berez, jogurrakin, ondo. Baina, hau da gure udare kramblea txokolate saltzarekin. Eta udare krumblearen zapore berdina dauka, bitxia, Zer esan du da? Kramblea. Bale. Nik dano gure gaitezen, bestela, nik gauzatuk ere ez ditut, segun nola esaten dut ez ditut, etzen? Itxut putzo lan automatikoki baina hotza da. Baina, bela hau. Oto ez da. Eta, ez, epela da eta gortzu da. Eta txokolate egin ondo da, Bai, ez da? Ondo geratzen dago txokolatea, Bixar txokolate kontuak ez dauzkagu baina. Ez, baina ni behitu. Martitzena da, eta Makatzak sobran deko zoz? bi atzien dauzka beste bi, bai, zeba. Ni makatzakin zozien. Bai. Bueno, nik ez. Zuk Zuk seguro zu bixar nek etxia. Nahi dut. Ez benetan, zelan ze gustako jatzen. Zure Pasta bete desioak- bat egitea badakizu egiten? Holan, ez da taiarinan antzeko zerbait familikoa, baina ezberdina. A ber, ez dakit, baina bixarko zuretzako ikasi.